elur bola aziz joan da etengabe. Gaztetxea, okindegia, inprenta, espazioen zaharberritzea eta gaurko irudia ere horren adibide dira. 10 lagun ameslari bizitzera etorri ginenetik. Auzo bizia da gurea, asmo honez datorren edonori ateak zabaltzen dizkiona. Antolatzen ditugun jardueretan parte hartzen jarraitzeko deia luzatzen dugu. Kezkaz bizi ditugu gure auzoari buruz azken aldian esan direnak, baina baita isildu direnak ere. Orain arte publiko egitea erabaki ez dugun arren, egoera zein den ikusirik, larritasun berezia izan duten 2 eraso plazaratu nahi ditugu jendaurrean. Auzokide batek, auzoko ingurutatik bakarrik zegoela, irain eta mehatxu larriak jasan zituen duela hilabete batzuk. Horrez gain, indar polizialek lurrera bota eta bortizki kolpatu zuten. Hori gutxi balitz ere, beste auzokide bat ere kaletik hartu, bakarrik zegoela aprobetxatuz eta hau ere mehatxatu eta kolpatu egin zuten. Ez ditugu gure bizilagunak bakarrik eta babesgabe utziko. Errekalde horren bizitzen jarraituko dugu. Zenbat diru bota nahi dute gure baratzen gainean baratzak eraikitzeko. Errekalde hor bizirik gara, auzo proiektu bideragarri bat eskaintzen duen bakarra. Prekario izaera hau aitortu izanak, berez, zentzu gabe uzten du auzitegi gorenean zabalik dugun auzia, zeinetan gure egoera zein den ebatzi nahi den, okupa ala prekarioa. Hortaz, udalari prozedura judizial hontatik erretiratzeko eskatzen diogu. Ez dugu uste korapilo hau judizialki aska daitekeenik. Beti esan izan dugun bezala, elkarrizketa zintzo baterako prestutasuna dugu. Publikoki eta jasandako erasoen gainetik, negoziatzeko deia egiten diogu Gorkaurtaran alkateari. Min ematera datorrenak aurrean izango gaitu. Hemen gauden guztiok Errekale hortarrak gara. Geldiezinak gara. Errekale hor, geldiezina da. Esto no para porque nadie lo para y si nadie lo para, esto no para, esto no